pues ya que abrimos un poco esa parte de Iparralde. Hemen gaude berrize, gure ospakizunarekin, bigarren erakusketa montau deu. Da ikusten ari zeaten bezala, hontan aukera hau dezakegu, baserritarren jantzin aldetiken, 19 eta 20 artean menden inguru. Ikusten dezuen bezala, 25 maniki, 25 jantzi oso ezberdinak, Euskal Herri guztitako lekutatik ekarritia edo jasotak. Eta eta eskerrak eman behar diegu, bai alde batetik iraultza dantzataldea, errenderiko iraultza dantzataldea, horiek montau dutelako erakusketa, eta baita ere gure dantzataldeko taldetxo bat, ibiltzen diala baita lana hortan, bai. Eta, bakarrik animatzea, jendea tortzeko, ikusteko, baita ere animatzeko pixkat gure ideia zen Euskal Jaiarako behintzat erreferentzi batzuk hartzea, eta poliki-poliki Euskal Jai egunen, jendea gure arbason jantzik nola edoala berriz bai jaztea eta baita ere berreskuratzea. Erakusketa hau irekita izango da, maiatzako 31 arte, eta astean zehar izango da atzaldeko 5-etatik atzaldeko 8-eta, eta larunbat eta igande izango die bai 11-etatik ordu bila. Besteik ez, bakarrik animau, etorri eta ikusi. Yo quería con la misma de negro. La ekintza que hemos hecho y que... Mayores son dos.